Bai, gaur ela denuntzatu nahi du Barikoan gertatutako istripua eta enpresako komiteak sortu duen akto guztietara gehitu nahi da. Barikontan neska bat hil egin zen lan istripu baten ondorioz. Karretila batek eramaten zituen bi kontenedori Burugainia Jauziako Santa hil egin da horren ondorioz, Areatzako neska, alaba bat eta gure afiliatua, elako afiliatua. Dagoeneko 58 pertsona hil egin dira Hego Euskal Herrian, eta kasu konkretu honetan aipatu beharrekoa enpresa hau askotan denuntzatua izan dela, zeren kriston lan erritmo izugarriak dituzte, lan karga izugarriak baitare, eta hau askotan denuntzatu izan da enpresako komitean artean, ez? Hala ere, enpresaren erantzuna batez, ez da inolako erantzunik agertu, eta neska honen familiak baitare esaten duena da ez duela izan inolako apoiorik bere aldetikan, ez? Sinistralitatearen arrazoiak denok dakizkigu, lan prekarietateak hil egiten du, lan erritmo bortitzak, ez daude inolako neurriak jartzen, eta administrazioak alde batetikan eta enpresak beste aldetikan beste alde batera begiratzen du, ez duelako jakin nahi ez ebes honei buruz, ez? Enpresak alde batetik aurre jartzen du benefizio ekonomikoak bere langileen osasunaren aurrian, ez? Eta administrazioak bestaldetikan, enpresarekin bat egiten du, eta ez du inolako erantzunik ematen. Horregatikan gaude hemen, pixkat guzti hau denentzatu nahian. Diziembrien gure delegatue, gure komiteko kidea, egin zaban denuntzia bat, izpezinoen, ikusitxe, enpresin jarrera, gerua da grabi hau esala, gerua da langile gitxia, gerua da lan geixa, bakotxak, eta rinu, eta ikusitxe, egunen baten xozer gertauko zala, denuntzia bat sartu gendun. Bai egixe da, inspektora etorri zan. Baina gero, gure arridura izen zan, beran resoluzioi izen zan, zelan ez da gertau ezebez, eta rekomendazioi batzu baina zelan ez da gertau ezebez, berak ezin da bela interbenidu. Eta dano dakiu, lehengun bebai ona sartute, zelan dau enpresie. Ez estoiek, kriston alturakin, egunen baten, da espada ezer gertatu oinarte, izen da, esaten dana, por pura kasualidad. Ordun, resoluzioen hori, eta zelan maiorixi ezaben salatu, beren momentun bentzet izpezinoien, beran interbentzinoie hor geratze zala. Da hori oso grabi da. Oso grabi da. Gauza bada pasibidade bat euki, eta beste gauza bada enpresa baten denuntzia batein, etorri enpresara begitxu zelan dauen instalazioe bakarri begitxute, ikustezan ezauela ondo enpresi, ziurtasun neurrisek ezauela ondo hartute. Eta ezein ez ebez, hori da grabiena. Pasibidadi eta batzuek ja konplizidadi, ez da bakarri pasibidadi, eta konplizidadi. Hori esanguratzu da, baina zoritxarrez enpresa baten baino gixetan gertatzen da. Denuntziak sartu eta erantzune batzutan neiko harin, baina ez ebez ez etxeko, eta beste batzutan handik urtebeteter dira etortzen diz resoluzioiek. Hoxe ikusten dugu, pasibidadi, baina eske oin da, ez da pasibidadi, azkenien da kolaborazion. Enpresiaz kolaborau etxentabe, es decir, konplize diz enpresarien konplizi. Eta, claro, por supuesto, hilketan responsablik.